Bueno, normaltasunez hartu izan dugu, gure hizkuntza jaio-ezketik eta Oiartzunen eta Iturriozen, batez ere beti euskaraz egin izan dugu, eta gero baserritikan eta tokatu zigunin sukaldean lanin hastea, hiltzenean, orduan zan gendun, guk seituko genula normaltasunez baserritikan jatetxea pasata, baina gure euskerakin. Eta gure euskera izan du da, guri lagundu diguna 52 urte hontan gure lanekin, koekin batin ibili da. Eta aipatzekoa da, guk beti izan dugula, beti prestion dugala zatea, servizioa batez ere, etortzen den jende guztientzat, eta euskarazin nahi duen guztientzat, bate arazorik gabe, eukitzia, ez? Eta bai kartak alde batetik, telefonua erantzutekoan, eta baita ere fakturak egitekoan, eta nortasunez, eta nik uste norbean nortasuna azaldu behar dela, norbea bere itxian, eta guk Oiartzunen jaioak eta hemen izanak, eske irutzen digu, normalena hoi dela. Behin, Londrestik etorri zen emakume bat, oso ospetsua, eta harrek zantzian, gure itxean topatu zula gauz bat diferentia, ez? Jana kontzen dugula eta mantentzen dugula betiko euskal sukalde zarretikan, naiz berrikuntzan sartuta egon, gutxi eguneratoa bai, minio galdu gabe, zainak eta esentzioiek, eta gero batez ere sumatzen zula euskeraz hitz egiten zela eta normalian jatetxetan ez zela entzuten bertako hizkuntz hori, ez? Eta beha bitxkat pozik eta hartuta juntzela, gure etxean, mai askotan, bere inguruan, ez zila inglesez bakarri hitz egiten, euskaraz hitz egiten zela, eta hori harrentzeko izan duzela, pixka bat punto garrantzitsua handikua, etorri Euskal Herria eta baita ere janaz aparte gure hizkuntzaren entzutia, ez? Baldintza hori bakarra niktak, kamarera guztiak denak, euskera jakitea. Euskera eta ladimada inglesa. Euskera dakinak, ego erdera badaki, ez dago arazorik. Osa hori, beti mantendu dugu. Euskera dakin persona bestela ez eta hartzen inore. Gero jendeak eskertzen du hori, eta jendeak pixkat harrituta. Tristia da, hori entzutia, tristia. Zekauz, arrunta, normala bergun izan, rarua zela. Nunta eskolarian, gure itxian. Eta hori pena baten hau, hori entzutia. Hora hori eta dine euskera ez da, gauza rarua zela. Rarua ez jakitea euskera ez. Behin gogoratzen az, hemendikan askotan bertan eskuaraz hitz egitea normala iruditzen digu, baina behin junginan 8 sukaldari eskualdunak hemendikan beti biliganako munduan zehar, hemengo sukaldeak usten eta zer egitenak ginen, eta behin junginan, Euskal Gobernua eta Baionako Kamara Komertziokukin eta hango enpresako mundukin, frantzikoakin, elkartu, Bostizarreko hotel batian zandu zen, elkarti hori, eta azkenin bukaera zentziguten, itzein berko zute, bate frantzesez, hemen gaude Parisen, eta bestia, Espainiko embajadore hemen do, eta erderaz taula, eta nisanen, nik euskara zingo dut, guelen dakari jakintorrik agunea, eta nik zandu, lehenengo hitzak neriak izango dira, eta euskeraz esango dut, ez dute hilain horrek ulertuko, baina ulertzen dutenak, eta bestiak ikusten dute beste hizkuntza berri bat haike entzuten ez dutena badagola gurekin, eta janaria euskalduna zen, eta hitzera hitz egin nun, eta ez zuten ulertuko, baina txalotu intziaten denak euskaraz eginegatik. Oharsoarrak sarila jaso dugu eta pozik gaude, eta egia esan ilusio handia egin digu, jakintza zutela, barru-barrutikan eskertzen dugula, eta horrelaxe jarraitzen dugun urte askotan, eta gu bezala beste batian, beste sukalderi bateire tokatzen zaion sarila gu bezala, gaur hartu dugun bezala eskertzia. Eskerrik asko, benetan. Sari asko jaso dugu, itxian saia jasotzea berteko jendegatik, horrek ilusio izugarra egiten du. Kriston ilusio egin dugu. Mila esker.